Egunon guztioi, Nafarroko Parlamentuko eta Nafarroko Gobernuko kideok, Euskaltegietako arduradunok, jaun andreok, ongi etorria izan zaitezke Nafarroko helduen Euskalduntzeko 2023-2024 ikasturte akademikoaren irekitze ekitaldira. Azteko, aurreko ikasturtetan Euskaltegiak agindako lana nabarmendu eta aitortu nahi dut. Euskaltegien lan saiaturik esker, euskara inoiz ikasi ez duten helduak edo noizbait zertxobait ikasi zutenak, baina hizkuntza baliatzen ez dutenak euskarara hurbildu dira. Aipatzekoa da euskaltegiek egiten duten ahalegin handia beren prestakuntza jarduera mota guztietako publikoei egokitzeko, hala Nafarroan sortutako ikaslei nola beste erkidego batetik edo atzerritik etorritakoei. Oro bat, doala nire eskerrona heldutan euskara ikasten duten herritarrei ere. Euskararen hiztun berriak dira ekitaldi honen benetako protagonistak. Haiek dira euskaraz jabetzeko autua egin dutenak eta Nafarroko hizkuntza hau ikasteko bidea alden hobekien egin dezaten baldintzan bermatzea baita erakunde publikoon erantzukizuna. Erantzukizun horri dagokienez, Nafarroko gobernuak azken urteetan helduek euskara ikastearen doakotasunean aurrera egiteko konpromisoa izan du eta horretara bideratu du politika publikoaren baliabide franko euskara bidea euskararen Nafar Institutuaren bide zabaltzen diren laguntza deialdietan. Bestalde, aurreko urteotan egin dugun gizan, helduek euskara ikas dezaten sustatu dugu eta horretarako euskaltegietan izena emateko komunikazio kanpaina zabal bat antolatu. Abuztuaren 30ean arloko eragileekin lankidetzan prestatu eta aurkeztu genuen euskara ahora izeneko kanpaina irailean garatu dena. Lankidetza hori ere nabarmendu nahi dut. Euskara bidearekin batera, Nafarroko 33 toki entitate eta arloko eragile nagusiak aritu dira. Zubiarte Euskaltegi Publikoa, Hizkuntza Eskola Ofizialak, Gizarte Ekimeneko AEKA eta IKA Euskaltegiak eta baien bai ikastegia. Hala bada, nire eskerrik beroena hori guztiei, haien ekarpen eta lankidetzarik gabe, ezin izanen baikenuke euskararen indarberritzaren aurrera egin. Espero dezagun azken urteotako joerari segitzea eta euskara ikastera animatzen diren Nafar heldua gero eta gehiago izatea. Gaurko ekitaldi hau ere helduen euskaldentzaren aldeko ekimenen jarraipena dugu. Matrikulazio kanpainaren amaitzea dela eta eskolei hasiera eman aurretik helduen euskalduntzeko 2023-2024 ikasturtearen irekiera ekitaldia antolatu dugu eta honen bardean saio akademiko bat. Jarduera akademikoa Miren Lourdes Oñederra Laizola Andreak emanen du euskarazko ahoskera izeneko hitzaldiaren bidez. Miren Lourdes Oñederra Donostian jaio zen, filologia hispanikoan lizentziatua da eta euskal filologian doktorea 1982an kontratatuta zutenetik Euskal Herriko Unibertsitatean jardun du irakasle laguntzaile hasieran titular ondoren eta azkenik katedradun. Atzerriko hainbat unibertsitatetan aditua da, hala nola Estatu Batuetako, Chicagon, Hawaiin eta Austriako Karl Franzesen Unibertsitatean, baita FESIK erakunde zientifikoan eta Menéndez Pelayo Unibertsitatean ere. Bestalde, EITB-ko hizkuntza aholkularia izan da, 1986an Euskaltzain urgazle izendatu zuten eta 2007an Euskaltzain oso. Orain, unibertsitatetik erretiroa hartuta Euskaltzaindiko ahoskera batzorde burua dihardu. Bere bat, bere hirugarren eleberria eta Euskal fonologiari buruzko liburu bat prestatzen aritzen da. Gaurkoan emanen digun hitzaldia euskarazko ahoskera izanen da. Hau da, ahoskeraren inguruko galdera eta ideiak agertutuko dira hitzaldi honetan. Zein leku duen hizkuntzaren barruan ahoskera, nola funtzionatzen duen, zein osagai dituen eta bar.
alderdi horiek guztiak arrunt interesgarriak dira euskararen irakaskuntzan ari direnentzat ere, eta horregatik gaurko saiorako bereziki ernagarriak dira. Hala bada, Oinederra Andrea, eskerrik asko, Nafarroako helduen euskalduntzeko 2023-2024 ikasturteari hasierako emateko saio akademikoa emateko gure gonbita onartzeagatik. Sinetsita dago, nago gaur zuri adituko dizkizugunek zer ikasi eta zer hobetu anitz irakokiko dizkigutela. Besterik gabe, Oinederra Andrea, zure hitza da. Eskerrik asko. Ez dakit, nabarmen egizelako ies egitea hemen, baina bestela, zulotxo bat balego, zure hitz horiekin, ia, gauza nahi zen, agindu duzun guzti hori betetzeko. Eskerrik asko. Bai, nirea da hitza, zuk esan duzu. Bai. Egunon, eta eskerrik asko, zuei ere. Kargudun, kargugabei, denoi hemen egoteagatik. Aitortu behar dizuet, hasi aurretik, badudala, ez da dezer osotasuna, agian iritsi aurretik bai, baina gero, kendu didazue, denen artean. Familizati bat ere badut, beraz. Zentzazio arraro bat, lehenengo aldia da, gertatzen zaidana, hitzaldi bat bigarren aldiz edo egitea. Eta aitortu dizuet, hori horrela da. Orduan, gainera aurrekoa grabatuta dago, behar bada baten batek ikusi ere ikusi duzue, edo entzun duzue. Orduan horrek egungo egoera honetan jartzen gaitu pixka bat flotatzen bezala, badu bere deserosotasuna eta bere, bueno, arintasuna ere. Gauzak horrela dira. Gainera, gauza bat esango dizuet, aurrekotik ez ona edo etorri zaidana. Ez, ikusiko duzu ze eskasa da, beraz hori da, gertatu zen gauzarik txarrena. Baten batek esan behar nu, baina batek esan dit, berak didaktikaren eremua gehiago jorratuko lukeela. Eta orduan horrek balio dit, esateko hori esan zaidala, eta balio dit, hasi aurretik esateko, nabarmena dena. Ni ez naiz didaktikan aditua, fonologialaria naiz. Eta aurreko hitzaldian esan nuen bezala, areago nator ikerlari bezala, beste ezer baino, alegia. Ez euskaltzain bezala, ez irakasle bezala. Norbera zatikatu daitekeen neurrian. Horrek esan nahi du, gauzak fonologiaren teoriatik begiratzen ditu dela, horrek ez du esan nahi alderdi praktikoei eta gertalekuei begiratzen ez dira dela, bestela ezin dalako teoriarik ere egin, osatu behintzat, baina egia da gauzeik teoriatik begiratzen zaienean, praktikatik ere bai esango dira zuen, zalantzak sortzen dira, kezkak, kontzeptuak, batez ere teoria hori aplikatu nahi denean, teoria hori gurutzatu nahi denean gauzen errealitate praktikoarekin. Orduan, pentsatu nuen hitzaldi hauek egiteko, egingo nuela zenbait hitz, kontzeptu, letra hartu, eta horrela antolatu ezbainekien ondo nola montatu, ez da, kontu hau. Orduan, hauek ziren, dira, ukituko ditudan atalak edo atalen izenburuak edo nahi duzuena. Aitzakia behintzat nire kezketan sartzeko eta zuekin partekatzeko. Hemen gaiak mai gainean ipintzeko. Gaur, bestea eginda dagoelako eta gainean nahi baldin baduzue oso osorik ikusi ere sarean dagoelako, saiatuko naiz gehixeago erakusten, saiatuko naiz, ez dakit lortuko dudan, zergatik erabili nituen hauek, alegia aitzakiak dira denak, gauza batez edo beste hitz egiteko. Orduan, ia garbi uzten dudan da bestela erreklamatu ondoren. Lehenengoa,
Hau da, korrika nire ondotik pasatzen bati, da gaina hori izan zen abia puntua. Nire aurretik pasatzen emakume bati, buelta eman zuenean zutabe baten inguruan eta berriro pasatzen denean aldamenetik. Nik ziaboga, esan banio, ziaboga. Nik ziaboga esan banio gaztelaniaz hain nintzen. Baina ziaboga esan beharrean, ziaboga esan banio, orduan euskeraz ari nintzen. Alegia, ahoskera da, beste gauza askoren artean, itzultzeko balio duen zerbait. Hizkuntza batetik besterako zubia ematen digun lanabesa. Alaz ere, ez zaio garrantzia handirik ematen itzultzeko orduan ere, baliokidetzak bilatzeko orduan ere. Euskarazko izen ofizialak gaztelaniaz ari garenean ere, erabiltzeko ohitura agian diskutigarri, baina dudari gabe arrakastatsuak adibide asko ematen dizkigu. Nire kutxunet... Orain. Nire kutxunenetakoa hause da. Zestoa, zestoa, zarekin. Baina, enek entzen dugu eta orduan euskeratu dugu. Zerresanik ez... Ez da ikusten? Eskerrik asko, eskerrik asko. Bi aldiz eman behar diot. Hore, listo. Bai. Bai, ba, eskertuko nuke, bai. Bueno, areago gauza ahoskeraren atal zaurkorragoaz, prosodiaz, azentuaz, entzun diteke errenteria, urrengo da, errenteria, renteria bezalako xe azentuarekin, eta araba, alaba bezalaxe, Gipuzkoa, Bizkaia, Nafarroa gixiago aldatzen da, letretan, eta orduan gehiago aldatzen da, baina tira, idatziak du nagusitasuna. Enek entzen dugu, eta kito. Eta, lasai gelditzen gara, gauzak idaztea balitz bezala kontua. Ahoskerari arreta ez emate horrekin, egiten ari garena da, oharkabean, gaztelaniazko sistema fonologikoa ezarri euskarari. Idazkera aldatzea nahikoa balitz bezala. Oharkabean jokatzen dugu horrela. Hizkuntza hots ez balitz bezala, hotsak letrekin nahastuta. Baina, nahita ez gertatzen dira gauzak fonetikoki. Ezinbestean da, hizketa hots, eta batez ere hots da. Ila horri, ne? Horrein, hau ikasi dut, eta horrein aldatzen baldin badet. Garbi dago, gauza txikiak zaintzen ezpadira zer gertatzen den, da hizkuntzekin berdin da. Txikiak zaintzen ezpadira, handiaren menpe makurtzen dira, gehienetan. Hori hala da. Gil irakasleak, Madrileko Konplutentseko fonetikari batek esan da dakit, 2022an bienan egin zen alemanaren irakaskuntzari buruzko kongresu batean, biltzar batean, 200-300 lan aurkeztu omen ziren, lehenengo hautaketara, eta bakar bat ez omen zen ahoskeraz. Baina, alemanaren ahoskera ez dago besteak bezain, txikiak bezain arriskutan, alegia. Zer gertatzen da, esaten baldin badugu, Leipzig esan beharrian. Edo, berriagoa, hau ere errealetik etorri zitzaidan Leipzigekoa, han egondako jokalari bat fitxatu zutelako. Horren errealak izan du partida Salzburgon. Eta Salzburgo esaten baldin badugu ere, Salzburgo esan beharrean, edo Ursula von der Leyen esaten baldin badugu von esan beharrean, edo
bullying esaten badugu bullying esan beharrean, edo kanz esaten baldin badugu Frantziako hiri azkan esan beharrean, edo imatxin esaten baldin badugu Lennonen kanta, emakume batek erratian aipatzen zuen bezala, imatxin esan beharrean, edo maglia rosa esaten baldin badugu maila rosa esan beharrean, frantsesaren, alemanaren, italieraren, ezakik bat ematen duan, sistema fonologikoak ez dira, ez gazteleratuko, ez euskeratuko. Hizkuntza horietan aski hiztun daude, masa kritikoa dute. Hizkuntza txikiagoek berriz zaintza berezia behar dute. Ez bakarrik ezagunago diren zaintze neurri soziologikoak, baizik eta horiek bezain garrantzitsu diren eta horiekin oso estu lotuta dauden zaintza linguistikoak. Linguistikaren alorrean, zaintza linguistikoak, linguistikaren alorrean, hizkuntzalariok, zaintzearekin zer nahi dugu zaindu? Zer da zaindu daitekeena? Gramatikan, atzizkiak, komunztadura egokiek, kezkatzen gaituzten bezala, ahoskaren alorrean, kezkatzen gaituzte, fonemak kanporatzeko modua, elkarrekin lotuta, eta bar, eta bar. Hizkuntzalari dagokigu hemen eztabaida hastea, eztabaida irekitzea, noraino zaindu zer. Zein hizkera mailatan susta daiteke zaintze hori. Batasuna zaindu nahi dugu ahoskoan ere, edo ahoskoan gauzak bere kasa gerta daitezen utzi nahi dugu. Eztabaida abiaraztea dagokigu guri, hizkuntzalarioi. Hortik aurrerakoa, gehienon, adostasun aktiboaren gainean bakarrik egin daiteke. Letra horrek gaztelako espainolez edo gaztelaniaz duen hotsaz ari nintzen aukeratu nuenean. Hots hori ez dugu nahi, ez genuen nahi behintzat, IL bikoitza idazten denerako batuan. Mitxelenak 1968an esan zuen hau libre zegoela eta erabili zitekeela biderekin idatzi den horren ordez, maili onjo. Nik egia esaten nahi baduzue hartuko nuke, hartu balitz hots hau jardunaldi eta horrelakoak idazteko. Ze hartu balitz, azkenean euskara batuan etzen erabili eta libre gelditu da hotz hori. Baina hartuko nuke, ze ondoren, nik uste dut Y-koaren asartu noela, ondoren goatala sartzeko, orain ikusten ari naizela, apostei hori. Ondoren datorkigun ataleko arazoa neurri batian behintzat txikixeagoa izango genuke. Eta ondoren datorkigun arazoa, honetarako nahi nuke. Hau da, isa letrak, nazioarteko alfabeto fonetikoan, adierazten du ja, hotxa, jamoneko ja, hotx hori. Euskaraz, bi iturri ditu hotx horrekin gertatzeko. Bat, hegoaldean, gaztelaniatik datozkigun maileguetan irensten duguna. Jurisprudentzia generala, digitala, agenda. Eta, bigarren iturria da, Gipuzkoan, bigarren iturria da euskeran bertan garatua, markatu. Gipuzkoan eta inguruko gipuzkera zein batetan, ala nola, fonetika historika baska, incluido el llamado por Bonaparte Gipuzkoano de Navarra, Ergoiena, Burunda y parte de la Barranca, el Alto Navarro Septentrional de Gipuzkoa, Fuenterrabía, Irún y Oiarzun, y de Araiz, Valles de Araiz y Larraun, y el Alto Navarro Meridional de Puente la Reina. Baita Ondarruan eta Bizkaiko beste inguruneren batean. Horietan, ja, berez garatu da, alegia berez garatu da, zan, eta euskararen barruan garatu da, jota, komun, batetik, eginda. Maileguetakoa bere horretan irensteko noski, iztunak bere hotz biltegian behar du izan, unitate hori. Eta, hegoaldekook badugu, ez baldin bada bat ere, ja duten euskalki horietakoa, gaztelaniazko maileguei, eta ez bakarrik hori, gaztelania dunak garelako elebidun, beraz, badugu.
Iparraldekoen kontua jarekin da, baina orain hemen askoz gehiago asola du iparraldeko ez gogoratzean, iparraldeko hiztunek jarik ez dutela. Batasunerako beraz, ahoskerazko batasunerako, hau asola handiko auzia da. Ez dute, baina hautematen dute. Hori ez da gertatzen fonema guztiekin, batek normalean joera dugu, ez dugun fonema ez entzuteko, hori gero ukituko dugu. Hautematen dute ja akustikoki oso indartsua delako. Hautematen dute eta oso zatitzaile gertatzen zaie iparraldekoei. Oso naiz eta analisian, lehen aipatutako gipuzkera eta nafarrera batzuetako kasuan ez daude estabiltzan ondo, baina egiten zaie oso zatitzaile oso espainola egiten zaie. Beraientzat euskarari ematen dio oso jamonkutsua. Ausartuko nintzateke esatera, jarreraren aldetik, gogoen aldetik, hau dugula ahoskeraren batasunerako zailtasunik handienetakoa handiena ezpada. Hangoek ez dutelako, baina bera gutxi dira, eta hangoek ez dute, eta hemengo askok ez dutelako amore eman nahi, edo, batzuek aitortzen dutenez, ezin dutelako amore eman. Badakizue ohitura kontuekin da zer gertatzen den hori gero. Jota edo gi egiteak ez dio inolako kalterik egiten euskararen sistema fonologikoari. Alegia, fonemek eta egituratzen duten horri. Batasunari bestalde mesede itzela egiten dio. Itxurazko balio handia duelako, lehen esan dugunagatik. Orduan, jota gutxiago entzuteak, denok jota edo ga, denok berdin egitea edo egitera jotzea, egiten saiatzea, noizian behin egitea, denok egokitzea, denongan alegina nabaritzea, elebidun multzo biena, euskaradun, frantsesdun, gaztelaniadun, euskaradun, eta baita ere, hegoalde barruan edo iparralde barruan, hizkera desberdinen artekoen artean, ezta? Horrek ematen dio dudari gabe kutsu desberdin bat, batu bat. Esango nuke, euskaltzaindiak 1968an Arantzazun aldarrikatu zuen espiritu hori ekarriko lukela ahoskerara. Euskalkiak ez daitezen elkarrengandik gehiago urrun eta alden lehenik, ahal daitekeen neurrian elkargana bil daitezen gero. Kalte bakarra egiten digu guri, ja dugunoi, lehen hizkuntzan, gure lehen hizkeran, guri eta gure eredura moldatu direnei, asko baitira. Ez dakit ondo zergatik, hala irakatsi zaielako, gelan ja entzuntutelako, irakasle asko izan direlako eta direlako eredu hori dutenak, prestigioak kopuruekin lotzeko duen joera maltzur hori. Eta kalte egiten digu erosotasunean. Erosotasunean, ez beste inon. Alegia, aldaketak eskatzen duen deserosotasun horrengatik. Gipuzkoarrena da, nola baita esan, eredu zabalduena, batuarekin errazen hasten dena, gipuzkoar eta nafar batzuk. Baina, eta gaztelaniako maileguek ere izugarri normaldu dute gure aho belarrietan hots hori, dudari gabe. Ahoskera propio batu gabe, alegia, akoitza berearekin segituta, ahoskera propio batu gabe, bizilitekela euskara? Ba bai, agian bai. Aro batez, behintzat bai. Baina iparraldeko fonologia frantsesten, eta hegoaldekoa gazteleratuz, hango hizkuntzak eta hemengoak, hango hizkerak eta hemengoak aldentzen jarraituko lukete. Halako prozesuek bere dinamika dute, geldiezina, askotan nabaritzen ez dena, baina geldiezina dena. Eta ahoskera ez dago gainerako hizkuntzaren ataletatik aparte. Eta gainera ahoskerak bere biziko garrantzia du elkarren arteko ulergarritasunean. Badira ziurrenik jota kontu hau baino garrantzia handiagoko edo sakontasun linguistiko handiagoko gaiak. Baina ikur nabarmena da eta hiztunen gogoen isla oso zuzena.
ulergaiztasunarena edo ulergarritasunarena sartu nuen hain zuzen ere azpimarratzeko, ahoskera zaintzea ez dela erabat artifiziala, alegia iztunek modu espontaneoan egiten duten zerbait dela, ez ziurrezko hizkuntza bat batzeko edo hizkuntza bati ez duen erregistro bat gehitzeko. Baizik eta egoera, eguneroko egoeratan, alegia ulergaiztasuna sortzen denean, eta gaztelaniazko, gaztelaniaz jasotako elkarrizketa bat jaso nuen. Esatu batek, jo no etxo tomate, eta esatu jo besteak, ke etxas pues? Ke no e etxo tomate. Orduan, ke no e etxo hau da zahar, edo nahi, edo lehen. Hau, bi bokal daudenean bilak esateak, batzutan ulergaiztasunak gainditzeko bide bezala erabiltzen dugu denok. Ke no e etxo tomate. Eta ikusten da alderantziz, hotsak eta jateak nola ulergarritasuna zailtzen duen. Soinketa edo gimnasia irakasle andaluziar batek, gutako bati, edo taldeari esaten digunean, ia ora, levantatu brazo, zuk ez dakizu bat jaso behar duzun, ala biak jaso behar dituzun ariketa horretan. Orduan, bokalak jatea, kontsonanteak entzea, horrelako gauzak, ulergarritasunari ez dio laguntzen. Ambigotasunak sortzen ditu, horregatik txisteek eta erabiltzen dute, hori askotan beharrezkoa da. Bai, aberastasun dialektala, bai, bestelako kontu hauek. Baina, alderantziz, horregatik Gasteizen orain jarri diguten autobus berri honekin, euskera zaindua erabili ezkero ezin da txisterik egin, ze behi deitzen da. Orduan, behia datorrela eta animalia eta autobusan hasiazuk behi, esaten baldin baduzu, zainduan behi eta behi ezin dituzu nasi. Orduan, hizkera zaindua da, hain zuzen ere, mezuaren argitasuna lehen esten den egoeratarako. Hizkera zaindua erabili beharko litzateken egoera hauetan, graziaren gainetik edo elkarrizketatzaileen arteko gertutasun afektiboaren gainetik eta egon behar du mezuaren argitasunak. Eta hain zuzen ere horietarako, gomendatzen dena. Eta horietan modu espontaneoan hiztunek ere izaten dute letretara gehiago jotzeko joera. Eta horregatik, hiztun edo jende alfabetatuen artean, hizkera desberdinetakoen artean ere komunikazioa hobea izaten da. Erreferentzia bizirik dagoelako. Goazen aurrera. Bestela nahi ziritxiko. Ja, nazioarteko alfabeto fonetikoan C letra horrek adierazten du ja. Ez dut gauza hundirik esango. Munduko baleak baino egoera txarragoan dagoela. Otsau. Eta ez naiz ausartzen hemen honekin batera, ekinelak egitera, honekin batera hilzorian edo behintzat oso egoera ahulean dauden euskal fonemez kinelak egitera esan bezala. Asperena, tsa eta tsa edo biak, hor kinela tristeak egin litezke, baina ukitu nahi nuen besterik gabe. Lehengo gunean esan genuen gauza, ze pena da, hau galtzea, ez baita gauza bera txontxoa izatea edo tontoa izatea, ez da. Baina, tira. Urrengoa luzexeagoa da eta gainera bereziki garrantzitsu iruditzen zait. Tipologia. Oso importantea iruditzen zait, hemen aipatuko ditudan zenbait ideia edo pentsamendu edo mai gainean ipintzea, bai irakaskuntzarako eta bai araugintzarako funtsezkoak direla uste dudalako. Nolakoa da euskara? Zein tipotakoa? Ordutan egon gintezke, honetaz hitz egiten. Baina hemen saiatuko naiz gauza gutxi batzuk esaten ahoskerarekin, ahoskeraren muinarekin lotuak daudenak. Zehazkiago
argenezake abia puntu galdera bat, nolakoa da euskara eta nolako azentu banaketa eskatzen du horrek. Hau izan liteke tesi oso baten enborra, edo zenbait tesi tarakoa, ez da? Baina hemen, hola, printza batzuk aterako ditugu enbor horretatik. Euskara, nabardurak nabardura, buru azken da. Lankide sintaxilarien baimenarekin. Baimena eman da. Horrek esan nahi du, euskaraz, honelako esaldiak eraiki daitezkela. Euskararen fonologiaren inguruan gaztelaniaz idazten ari naizen lan luzeago baten teoriari buruzko atala izango denaren aurrerapen laburtua ere bada. Ulertu da? Euskararen fonologiaren inguruan gaztelaniaz idazten ari naizen lan luzeago baten teoriari buruzko atala izango denaren aurrerapen laburtua ere bada. Edo, zuek hautagai zareten lanposturako lehiaketa epaituko duen mailaren buru naizen aldetik, pixka bat lagurxeagoa, baina tipo berekoa da. Aipatu nahi dizuedan, beraz, esaldi hauek, egitura daitezke. Bigarren ezaugarri tipologikoki importantea, esanguratsua hemen aipatu nahi dizuedana da, hitzen luzagaitasuna, bere amaren ganako tasunagatik gertatzen zitzaion bereziki zaila tratuan. Gakoa ez da zenbat silaba izan daitezken, baizik eta esaldi berean zenbat eta zenbaiztasunekin alda daiteken txikienetik luzeenera arrazoi gramatikalengatik. Ze hitz luzeak hizkuntza askotan aurki daitezke. Baina arrazoi metaketa gramatikal honengatik nola alda daiteken ni silaba bakarreko hitz batetik honelako batetara. Gauza horiek importante dira, holako tipokoa da. Eta deskripzio baino pixka bat barrurago sartzeko beste zenbait pentsagai hola solte mai gainera botako ditut. Euskarak, gaztelaniak ez bezala, kasu markak ditu. Eta hori ez da ikasleak zoratzeko norbaitek, gaizto batek, sadiko batek asmatutako trikimailua. Baizik eta hizkuntzak gramatikalki, esanaia antolatzeko, esaldietan, sintaktokoki antolatzeko, erabiltzen duen modua. Marka horiek, kasu marka horiek, albidetzen dute horrelako esaldiak, esaldi buru azken luzeak ere funtziona dezaten. Kasu atzizki eta antzekoen kideko marka morfologikoen komunztadura konplexuak eta bar eta bar. Horren aberastasunak askatasuna handia ematen dio hizkuntzari, askatasuna handia ematen dio hitz urrenkeraren, hitz ordenaren atalean. Euskeraren atzizkien eta komunztadura bidezko egituratze hau gertuago dago turkierazko eskema sintaktikotik latinezko flexio marken funtzionamendutik baino. Eta horrek, labur eta simple esan da esan nahi du besteak beste, sintagma bati dagokion marka, da bakarra izaten da, beti azkenean agertzen dela. Marka hori, izen sintagma subjektuarena iragartzen duen mugatzailea, edo ergatiboa alabalegokio, denborazko sintagma laguntzailearen lokatiboa, edo dena delakoa, prosodiaren aingura izan ohi da. Eta baita ere, zantzu, ezin hobea, baldin eta euskaraz ozen irakurtzen ikasi eta irakasten badugu. Hitz bakoitzaren azentuaren bila, ibili beharrean gu, hizkuntza ez doalako hitz bakoitzaren azentuaren bila, joan beharko genuke, sintagma bakoitzaren bukaeraren zain antolatu eta mantenduz kantua, urrengo olatua arte. Izan daitezke ulatu luzeagoak, edo aurreko esaldietan, irakurtzeko orduan, nik eta esatari askok eta egiten ditugu, zubitxoak, ez da? Ez hemen gelditu. Eutxi arnazari ze hau aurrera godoa. Gaztelaniaz idazten ari nahi izan ezakizera den, tak. Adituek diote, halako hizkuntzek, azentua sintagmaka kudeatzen dutela.
hain zuzen ere hori egiten dutela esaldi buruazkenen prozesatze kognitiboa errazteko. Buruazken izateak zailtasun kognitiboa gehitzen du, ez dakizulako, zer hartatukoan. Orduan, azentua sintagmak akudeatzen da, eta ez izka, mozketarik egon ez da din. Lehenbailen iristeko, kognitiboki bukaera horretara. Eta fonetikoki doinuzkoa nahiago dute halako hizkuntzek, egitura morfosintaktiko erlatiboki konplexuak datozelako, silabak ate luze baina beharrezkoetan. Atzizki eta komunstadura joko aberatsa duen hizkuntzari etzaio inundik ere komeni azentu indartsuek dakarten silaba azentu gaben txikizioa. Urrengo atalean aipuren bat ikusiko dugu, adibideren bat ikusiko dugu. Badira desberdintasunak euskalkien artean, azentuetan, eta agian hemen, Nafarroan daude, azentuari dagokionean, desberdintasun interesgarrienak. Baina ez dira inoiz iristen hizkuntza tipoa aldatzeraino. Ez da izaten oroar, beste hizkuntzetan oroar, azpimarratzen dut, beste hizkuntzetan bezain nabarmena, bezain finkoa, eta batez ere hiztunari etzaioa nabarmen egiten, eta hitza ikusten duenean idatzia, zalantzak izaten ditugu euskeraz azentua agian nun egongo litzateken. Gehiago izaten da mugikor finkoa baino, gure diskurtsuan, gure, hor aldatzen da gaina ez esaldiaren arabera, baizik eta askotan kontu pragmatiko dinamikoagoen arabera ere. Euskerak bere osotasunean hartuta, eta gaztelaniarekin edo frantsesarekin alderatuta, bestelako azentua da. Bestelako azentua du. Euskeraz ez da ikasi behar azentua beste nun baiten ipintzen, ikasi behar da prosodiarekin beste zerbait egiten. Silaba. Silabaz, hobe zeharka hitz egitea definizioak bilatzen hastea baino. Ze inorrez dago ados definizioan. Ez dirudi aditu guztiak asetzen dituen definiziorik arkitu dutenik, baina hitz egin behar da. Eta dudari gabe, euskaraz ari garela, areago. Silabaz hitz egin behar da, askoz maizago gai izaten dugun azentuaz, baino lehenago. Tipologiazko, lehen aipatutako, arrazoiak medio. Euskarak silabari ematen dion protagonismoa eta garrantziaren adibide asko eman litezke, baino fonologiazko garbienetakoak aipatzeko, ikustea besterik ez dago, batek ikusten dituenean euskararen bilakabide fonologikoak zenbatek zuzenean edo zeharka mesede egiten dioten silaba egiturari. Badakizu ez silaba honenak CV, kontsonante bokal dela. Eta euskarak dituen erregulartasun fonologiko asko dira silabaren hasiera optimizatzen dutenak, hobetzen dutenak, ez da bezalako ahoskabetzeak, esan zuen bezalako afrikatzeak, za biltzeko modu hori, etzait, horiek guztiak dira, hain zuzen ere, silaba hobeak egiteko mugimenduak. I could skid away on, kantatzen zuen Joni Mitchellek River kantuan. Ski away on. Aditz eta preposizio eta olakoen saltza hori, dantza hori, ezin da egin euskaraz, ez da gaztelaniaz edo frantsesez ere, Euskal Herriko lehen hizkuntza nagusiak aipatuta. Ahoskeraren eremuan ere, desberdintasunak handiak izan daitezke hizkuntzen artean, handiak barkatu. Eta ahoskera desberdintasunez hitz egiteko gure atal hau silaba oso egokia da. Erreparatu ingelesezko hitz honi, ni pantailan sartzen naiz. Sentence, da? Idatzita ez gaitu gehiegi beldurtzen gaztelaniazko sententzia, frantsesezko sentence, euskerazko sententzia, edo sententzia, dakartzkigu. Baina, fonetikoki gauzak aldatu egiten dira. Aldatu egiten dira. Gaztelaniaz, hiru silaba. Frantsesez bi, euskeraz lau edo hiru, ia edo ia egiten den, ez da?
ingelesez, frantsesez bezala bi, baina bigarren silaba hori, izan daiteke bokalik gabea, izan daiteke sentence, hori ez da posible, hori ez da posible euskaraz eta gure inguruko gertuagoko hizkuntzetan. Ingelesa eta euskara, kontinuum gradual batean, bi muturretan daudela esan daiteke honi dagokionean. Tipologia zabala da, graduala da, malgua da, baina bi muturren arteko bereizgarri importanteena da, tipologia horretan, silaba bakoitzari ematen zaion denbora. Alegia, hizkuntzaren erritmoak silabei nola banatzen dien denbora. Ez denbora esleitzen dien silabei. Alegia, silaba bakoitzari gutxieneko denbora ematen dion bokala ahoskatu alizateko, edo ez. Ingelesak egiten duen bezala, azentu duen silabari denbora ematen dio, baina gainerakoetan denbora asko murrizten da, batzuetan bokalarentzat denborarik ez izatera iristeraino. Erritmoaren antolaketa desberdina dira, erritmo desberdinak dira. Euskaraz, silabak nagusitasuna du erritmoa antolatzean, eta azentuaren gainetik dago, oroar, dudari gabe. Antolaketa orokorrean funtsezkoan. Hoin ez dikazuek egiten, Aspertu. Baina amarraldiz egin behar izan toren kontan. Prosodia. Egia esan, bai silabaz eta bai tipologiaz aritu garenean prosodian sartuta geunden. Prosodia edo hizkuntzaren kantua. Azkeneko biletara pasako naiz. Dago beroa, nahi du zure eskua. Ze zaila den gauza hauek konpontzea, ezta? Eta denok entzuten ditugu eta ohituta gaude esaldi gramatikalki perfektuak agian, hiztegiz aberatsak, baina naturaltasunik gabeak. Ahoskera dutenak arazo, eta ahoskera dutenak arazo gainea atal honetan, kantuarenean, zehazki kantuarenean. Kontua da hitzak ez direla besterik gabe bata besteren ondoan kateatzen, hitz egiten dugunean, partitura moduko batean txertatzen direla. Eta gure buruan hitzak osatzen dituzten fonema horiek, hots bihurtzen dira partitura horretan txertatzen ditugunean hitzak. Alegia, erritmoa eta doinua ematen duen partitura horretan. Eta horregatik, lehen esan duguna, euskarari bere erritmo motagatik naturalago eta berezkoago zaio, ez da baino. Erritmoak ahoskarei nola eragiten dion ikusteko, nahikoa duzue, pentsatzen duzue ere gertatuko zaizuela, niri gertatzen zaidala. Zenbat errazago ahoskabetzen den, egiten den hau adibidez, etxekoan. Nik ezkenun ikusi, ezkea etorri, askoz errazago egiten dut, ez gara baino, alegia, ez garan batuan egin nahi baldin badut, eta paperean edo buruan zulua ikusten baldin badut, errazaski gertatuko zait, ez gara esatea, edo ez genuen esatea. Arrunta da, etorri ezkeo, etxean esaten duenak, pentsatuz gero irakurtzea, edo zainduan hitz egin nahi duenean, batuan egin nahi duenean, paperik gabe ere horrela esatea. Hemen dago idazkera, eta dago morfema bakoitzaren autonomia hori ere bai. Baina zaintzen hasten garenean, joera hori. Baina euskerak ez du bere, ez du etxeko gaz hotxaren ondoren, txistukari baten ondoren. Gaztelaniak bai, boske eta musgo, edo rasgar eta raskar, pareau polita dan, rasgar eta raskar. Horiek bilak dira gaztelaniarenak, euskerak berriz ez, esku, badu, asko ere bai, puska ere bai, baina esgu, asgo, pusga, bezalakoak ez ditu egiten. Eta morfema barreneko erregulartasunak hitz mugetara edatzen dira, baldin eta erritmoan txertatzen baldin badira gauzak. Egiten zaizkiola. Zer gertatzen da batzutan hitz mugetan eta hor
zoratzen eta kezkatzen gaituzten salbuespenak batzuetan, ba, batzutan gertatzen da, ba, luzetasunaren arabera, gauzak aldatu egin daitezkela, orduan esan zait bai, baina esan zitzaidan eta esan zitzaidan. Bigarrena agian aldakorragoa da, gauza luzeagoak, edo berriagoak, edo irakurri berriak aldakorragoak dira. Baina alakosea da hizkuntza bizi baten atalik dinamikoena, ez, aboskera. Beira non zeto zen politika dira. Ez. Abizatu dit. Grabatuta geldituko da. Orduan, salbuespenak askotan gertatzen dira, baina nik uste dut ez duela merezi salbuespenen kasuistika aspergarri eta etxigarrietan sartzea ikasleak. Gauzak mugetan gertatzen dira, noski, baina arauak estutzen, xetasunak zerrendatzen aritzea, ez dut uste beharrezkoa denik. Ze, lehen esandakoa kontuan hartuta, ahoskeraren dinamika fonemak hots bihurtzeak berak dakar. Orduan, fonemak bizi egiten baldin baditugu gorputz mugimenduaren bidez, azken batean gorputz atal txikitxoak, ahoskera, ahoskordak eta mihiak eta hortzak eta bar, eta bar, eta bestelakoak ere bai, hor aldagarritasuna berez moldatuko da. Orduan, hizkuntza ahoskatzen ikastea da hizkuntza hori kantatzen ikastea. Aldakortasuna ez gara filatzen, baina aldakortasuna berez aski sistematikoa da. Ez denean hitz zerrenden memoria bakarrik erabiltzen ahoskatzeko orduan. Orduan, memorizatutako hitzak kantatu egiten baldin baditugu, aldakortasunak egingo du bere bidea. Eten puntu asko, hor. Egia esan, aginte mota batez ari naiz, baina pe betetzea ondo zetorkidan, prosodian onduan pe sartzea. Baina aginte mota batez ari naiz, ari nintzen politikari ez, eredu edatzaile diren neurrian. Publiko ez den jendea baino maizago aritzen direlako mikrofono aurrean. Eta hitzaldi batean edo kazetearien galderei erantzutean ekologisten digitalizazioa hoiek ez da gure asmoa. Eta abar, entzuten den bakoitzean maila bat jaisten gara edo behintzat ez dugu maila bat gora egiten estandarizaziorako bidean. Jendaurreko hitzaldiak egiteko aukera izaten dugunok, erantzukizun erlatiboki handia dugu hizkuntzaren estandarizatzea behar bezala egiteko erronka honetan. Eginkizunaren zati handi bat gurea da, eta ez da nahiko egitea, bakoitzak ahal bezain ongi egin behar du. Nekagarria dela? Bai. Baina, bueno, beste zenbait atretzo nekagarri diren bezala. Eta normalean, ondartzara joateko eramaten ditugun jantziak, errazago eramaten dira, ba, olakotan jartzen ditugun, bueno, zuk ez duzu gor batarik. Horrelako egoera baten egoten gara, eta abar, eta abar. Bestalde, kontu formalak egiterakoan bereizteko eredu txarra da Espainia eta espainolaren kultura. Frantsesarekin gauza Espainiakoa zari naiz, gaina Ameriketakoa desberdina da. Ez da eredurik onena tabernako hizkera eta mikrofono aurrekoa bereizteko. Dena den, kontu honetan, lan astunena, gehienetan, euskara irakasle eta ikaslei eskatzen zaie. Eta horregatik nahi nituen beste kontu hauek ukitu. Ze, dudari gabe, irakasle eta ikasleri gabe, jai. Baina, gainerako irakasleek, unibertsitariek, itzaldietan, euskaltzainek, ez badugu aintzat hartzen arauak bakarrik balio du, azterketa gainditzeko. Edo ez gainditzeko, kasu tristeagoan. Zinemagileak ere, izan zitekeen, atalonen izena, zinemagileak zuzendariak, baina zeta betea, bete txoneukan. Alegia, filme baten zuzendariak edo antzeslan baten zuzendariak ez badaki euskaraz, edo hortxe baldin badabil, nork zaintzen du esateko modua. Alegia, testuak errezitatzen dituzten aktorez,
gainezka gabiltza. Eta ez da euskaraz bakarri gertatzen. Ez da euskaraz bakarri gertatzen, eta ez da antzezleen errua funtsean. Baina, normalizazio bidean den hizkuntza bati, horrek askoz kalte handiagoa, egiten dio sendo eta sano dagoen hizkuntza bati baino. Sendo eta sano dagoen hizkuntza batean, besterik gabe antzeslanaren edo filmaren kalitateak sufritzen du. Gito. Hemendik ohiturara. Ohiturak erraz aldatzen dira. Hizkuntza kontuetan oso erraz. Gaztelaniaz orentxeari dira les galtzen. Le ha dicho esto a sus votantes. Antena ipini, galtzen ari da. Naita ere bai aldatzen dira ohiturak. Pentsatzen zuen femenino marken sarreraz. Laster, eta bar. Ohiturak tradizioak bezala egiten dira hasi eta errepikapenaz hasi gero, ezta? Eta lehen aldiek, hizkuntza normalizatzen ari garenetan, garrantzi izugarria dute. Bilbon hitz egiten genuen telefono konpainia ezagun batek, giga erabiltzen hasi zanean, zergatik giga esan balu orduan, listo, ohituta geunden. Edo, hau nahi nuen, pandemia edo, esan, izurritean garaian, hidrogela, esaten hasi bagina, ba, normalin, hidrogela gela gogorazten du baita, hidrogelak izotza, esan dut, beti dago aitzakia ez da. Zergatik, batzue behintzat, Angela Merkel, hor gutxixiago kostatzen zaigu, zergatik, prestigio dunen gandik entzun dugulako horrela, askotan, Angela berrietan, eta zergatik esaten dugu Virginia Woolf. Eta zergatik ez zaigu kostatzen jogurt esatea. Ba, gaztelaniazko ahoskera ondo errotu ondoren, ohitura bihurtu ondoren, iritsi zitzaigulako idazteko arau ortografikoa. Orduan, agenda digitala agentzia aurrera pausua diren bezala, agenda digitala horiek ez dira, batasunean aurrera pausu. Edo bai, baina epizentroak Gipuzkeran, edo gutxienez hegoaldean lukeen batasun baterantz. Gaztelaniaren eraginari ateak parez-pare zabalik ahoskerari dagokionean. Alde horretatik iruditzen zait publizitatean ere, batez ere publizitate instituzionala, alegia mezu serio eta neutroak eta ematen dituen horretan, arreta ipini beharko litzatekela eta ez dela agian egokiena, zeta eta ese beristen ez dituen esatariaren ahotsan grabatzea horretarako eta grabatua, ez da? Baldin eta batasuna gehi zainketa baditugu helburu. Galdera. Urrengoan ez dut denborari pasako, hau besterik gabe sartu nuen oroigarri euskararen idazkeraren fonetikotasuna ez dela hain biunibokoa, hain buruz burukoa, ze batzuetan, eine batuan ere badago, eine hotxa ez da beti iene idazten, eta alderantziz, eta bar, eta gogorazteko ez dela ingeles ez gertatzen da bezala, i letra bakar batek horren beste ahoskera izan alizatea. Eta horrek dakarrela, gure anola fonetikoagoa dan, letra eta hotxa nazteko arrisku handiagoa dugu. Luis Michelena, Koldo Michelena, asko aipatu eta gutxi irakurtzen dugun maisu handia. Gure artean gertatu izanaren suertea eta onura guk murriztuz horrela, eta hau omenaldi txiki modura. Euskaltzaindiak 1968an arantzazun Euskara Batuaren nolabaiteko funtsak edo kaleratu, plazaratu, azaldu zituenean, etzion ahoskerari atiak itxibaliz kio bezala esaten da. Ez da egia da luzaroan ez dala ezer esan. Baina, Michelenari egozten zaion erru zuzen edo zeharkakoa erlatibizatu egin behar da. Nahi eta behar dugun batasun hori lehen urratxetan behintzat, eta gorriz nabarmendu dudan hori bati baino gehiago hori aztu egin zaio, edo ez ditugu gauzak berrirakurtzen agian. Egia da, gehien bat, idatzirako arautu dela. Idatzirako arautu dira hitzen formak. Esango didazue bestela, webgune edo film batzuk nork esan dezaken euskeraz arnasa normal hartuaz eta erritmoa etengabe. Hori horrela da. Gogoratu behar dugu, ez dut uste idatziaren arautze hau izan denik ahoskeraren kontra.
baizik eta ahoskeraz gogoratu ere egiten ez garelako normalean. Ahoskera denean hizkuntzaren alderik biziena funtsezkoena. Naio kantatu negar egin baino, Telmo Iruretak esan omentzun hau, Xirak buru gainetik pasa eta bera bakarrik zijoela bere aurki gurpildunean, eta haizeak Xira buru gainean jarri zion, euria ari zuen, eta ezin zuen berak jetxita. Norbait pasa bitartean zai gelditu zen, da pentsatu zuen, oain zein dezake, negar, ez, hobe kantatu. Zumaiar bat pasazen arte, eta entzun zuen plastiko puska bat kantatzen ari zena. Eta erotzen zian, zein zea eta Telmo naiz, alkendu hau. Orduan, Elena Iruretari elkarrizketa batean entzun da etorri zitzaidan honetarako inspirazioa. Naio, gaizki aldago, naio kantatu. Naio gaizki aldago. Baitzaldi batean ziurrenik bai. Ez bada, hemen bezala adibide modura edo erabilita. Baina etxean, lagunekin, ez. Batez ere batek naio, gehiago, gutxillo eta horlokoak esaten baldin baditu. Hizkera jasoa da, zaindu daitekena, edukiari bezala azalari ere arreta ematen zaiolako horrelakoetan, janzkerari bezala eta bar, eta bar. Baina hemen dator, galdera zail bat, nola zaindu, nola irakatsi, nola ikasi, ahoskera forma zaintzen ez duten erabileretarako, alegia, hizkera etxekoetarako. Nola zaindu, nola irakatsi forma, forma zaintzen ez den erabileretarako. Galdera, ez da nola nahikoa. Hiztun zaharrekin, nahikoa litzateke etxetik dakartena ez kamustea. Lekua eman, ez kamustu. Ta hori ere teorian da praktikan baino errazago. Hiztun berriekin ordea, etxetik dakarten euskara eskasa denean, mugatua denean, alakoa delako gurasoena, edo ala ikasi dutelako, gelan, ahoskerak behintzat, eta hau, hemen ni baino askoz gehiago dakizuenak bazaudete, hizketa erabilerei egokitu beharko genizkieke ahoskerak. Ez da berdin ahoskatzen saiakera testu bat edo zientziazko testu bat irakurtzen edo horretaz hitz egiten, edo literatura mota bat errezitatzea ez da horretaz gero hitz egitea bezala. Are informalago da irakurri gabe horretaz hitz egitea eta gero elkarrizketa libre batean sartzea. Areago askatu beharko genuke atetik kanpora. Lehen esan dakoa dena dala, zainduak alegin eskatzen du, esan jarleku horiek, batez ere batek ja, esateko itura baldin badu, eta era, hor sartzea. Ekologia, esatea horiek alegin eskatzen dute. Orduan praktikatu beharko genuke, bai alegin hori, behar den egoeran, irakurrietan, mikrofona aurrekoetan, eta baita erikasi beharko genuke gorputzala sartzen gainerakoetan. Eta lehen esan bezala horrek, ez liguke beldurra hundirik eman beharko. Ze, sistematikoa da, hiztunak batzutan guk uste duguna baino gehiago daki. Ondorengoa da, igreko hori buruz bera, nazioarteko alfabetoan, ja, hotxa, frantsesak aspaldi galdu zuena, gaztelaniak ez adin aspaldi, eta euskerak galdu ezpadu, laster galduko duena. Baina goazen aurrerago. Helduak, ikasle helduak, buruz memorizatutako hitz formak, aditz paradigmak eta bar, dauzka eta irakatsi bertzaio ahoskera irakastean hori kantuan sartzen, hitzak esaldien kantuan sartzen, oso polita da esaldia. Baina ez da erresa. Irakatsi egin behar da hori hizkuntza osoa nahi badugu aurrera ateratzea. Aurrari berezkoa zaio ahoskera ikastea. Gainera kontra era, lehenengo ikasten du kantatzen eta gero ikasten du hor fonemak txertatzen. Baina bigarren hizkuntza baten edo denontzat neurri batean behintzat bigarren hizkuntza den euskara batuaren ahoskera ikasteko orduan zer? Egia da badagola badaudela hizkuntza lehen hizkuntza bezala euskara batua dutenak. Egia da, baina horiek ere ikasi behar dute bestelako zaindura egokitzen, badirela, lehen hizkuntzak aberats eta badituztena, baina horiek erikasi behar dute alderantziz baturako bidea egiten. Beraz, denok dugu hemen erronka, eta erronka didaktikoa erraldoia da, eta horretarako ideiak behar dira. Eta urrengo atalean esango dudana, denbora baldin badut, baina bestela aurreratuz, ikerketa ez da asko egiten. Alegia, fonologialari teorikoek
ez diote honi asko begiratu, ez diote asko begiratzen, ez diogu asko begiratzen. Peter Bjarkman da salbuespen bakanetako bat eta ona da. Ta berak ematen duen aholkua, esan du fonologialari teorikoa da ta ahoskeraren irakaskuntzaz galdetu dio bere buruari eta ikusi ditu gauzak. Ematen duen aholkua oso klasikoa da. Esaten du, gehiago irakurri, estandarrera hurbiltzeko ahoskera eta gehiago hitz egin dialektoetara hurbiltzeko, eh? Ozen irakurtzea gomendatzen du edo lehen entzundakoa gero irakurtzea, horrek laguntzen omen du fonemaren egokitzapenean, hots fonema egokitzapenean, askoz gehiago hots zailekin banaka jata fuego aritzea baino. Orduan, jatorrizko lehen hizkuntzako hiztunaren sistemara hurbiltzen laguntzen du, hain zuzen ere, horrek. Entzun eta irakurri, edo ozen irakurri. Prosodiari ere horrek mesede egiten dio, ze ozen irakurtzeak ulertzea eskatzen du. Eta bermatzen du. Agian lehenengoan ez da, baina bigarren, hirugarren errepikapena egiten da. Grabazioen erabilerak. Horrek ez du esan nahi, grabazioen erabilerakin ikasle gaixoa jarri berdegunik Legorretako eta Lekeitioko eta Leitzako euskerak ikasi eta are gutxiago erabiltzen. Baina bai, anistasun horrekin oitzera eta arroztasun anistasun horri arroztasuna kentzera, ez? Eta horrekin esaten du Peter Bjarkmanek, gainera lortzen dela hiztunak hizkuntza osoaren ulermen, alegia hizkuntza bere gertaera eta gertagune guztietan ulertzea, arroztasuna, beldurra kentzea. Eta uste dut, akademiko batzuk, ez danak, baina akademiko batzuk beldurtzen dituzten nasteek, ezkintuzkela, alegia, euskalki desberdinak nasteak, eta uste dut, 21. mende globalizatu honetan ez denukela horrekin beldurtu behar. Azentuaz, salto egin dut eta ez dauka igual zentzu ondirik hemen egitea, baina badaude hiru gauzatxo aipatuko ditudanak mai gainean ipintzeko eta zuek ere buruan izateko. Euskaraz, hitz bakoitzak azentu bakarra, barkatu gaztelaniaz, bakoitzak azentua izaten du bakarra itxuraz, hiztunaren zat. Euskaraz batzuetan ez du, beste batzutan bat baino gehiago ditu, ez dago euskaldun, euskara irakastea besterik, esateko ez zazu horrela esan da esatezu, pero no me estás poniendo un acento, me estás poniendo más de uno. Nik hori, gaztelaniaz ez zaio inori irakatsi behar azentua nun ipini. Tileta, den araua esaten danean, y cuando la palabra tal tiene acento en la penúltima, si acaba en NS o vocal, tarera, tarera, ulertzen danean, zer esan nahi duen, cuando el acento va en penúltima, inork ez du denbora galtzen hori bilatzen. Kantetan, hau polita da, kantetan gaztelaniaz ez da gertatzen, euskeraz ez da gertatzen, gaztelaniaz bai gertatzen den, acento dislokado deitzen den gertakari bat. Acento dislokado da, Jarabe de Palon kantan, nik lehenengo aldiz, honetaz kontuetu nintzen, Jarabe de Palon kanta baten zuten, no soy un robot, tengo corazón kantatzen zutela. Azkena, Leibarena, memoria de ganas. Euskeraz hori ezin da egin nahi ta ere, ze edozein letra egokitzen zaio edozein kantari, hori hona da kantarien zat, baina ezin dira horlako. Ikerketan, ez dugu denborari galduko, aipatu dizuet nire kezkarik handiena. Asperena, da urrengoa. Bai, horri da mugitzen, eh? Abai? Baina hemen ez duen jartzen duzu honekin. Zuek abisatu, eh? Bai. Aurrera egikoan ez. Asperena. Hau, segundu batean pasako dut. Besterik gabe da, ja batura eraman nahi dutenen kontra. Ahoskera batura. Zesate dute, bueno, guk zergatik ezin dugu ja gorde, eta zu nahi duzu iparraldekoek asperena gordetzea. Hori, geroko, zerbait hartzen baldin badugu, eta norbete nahi baldin badu. Ez da berdin, inundik ere ez da berdin, gaina ja ez dugu kentzen, baizik eta mugatzen, tira. Gorputza. Ikerketan atalean, ez dut aipatu, baina aipatu nahi nuen, ikerlari teorikoak gutxi dabiltzala. Gabiltzala, honetan, nahi honuke gehiago izatea, nahiago nuke gehiago izatea. Konfiantza handiagoa dudala irakasleen eskarmentuan, alegia, ari zaretenen eskarmentuan, bat baino gehiago zautu ditut idea osonak eman dizkigutenak, eta kantari, antzezle eta horrelakoen ideietan ahoskeraren didaktikarako
bideak bilatzeko orduan. Hain zuzen ere, gorputzaren arangatik. Ahoskeran gorputzak duelako, hizkuntzaren gainerako ataletan ez duen protagonismoa. Alegia, ahoskera gorputzak egiten du. Gorputzak ekoizten ditu, fabrikatzen ditu, hotsak, hotskateak eta bar eta bar. Orduan, gaitasuna mentala ere bada noski. Baina, ahoskeraz jabetzea, ahoskera kudeatzen ikastea ez da memoria kontua. Memoria lekutxo bat badu eta mentala bada, baina batez ere ez da memoria kontua. Memoriak hain zuzen ere ahoskera moteldu egiten du hitz bakoitzaren formaz eta atzizki bakoitzaz gogoratu nahi dugunean edo halako aditz formaren bila hasten garenean. Eredu aldaeraduna irakastea da interesgarri. Eta ideia hori jasozkero, hizkera maila arduragabeagoak berez moldatzen dira hiztunaren, gorputzaren lasatzeak berak dakarrelako bokalak jatea, kontsonanteak desagertzea, bokalak bata besteekin elkartzea eta bar eta bar. Bokalak, kontsonanteak, fonemak. Fonemak ez dira hotsak, hots intentzioak baizik. Eta zerbaiten intentzio izateko denboraz pasatzen ari naiz, esango jazu, ezin badazu gehiago, levantatu brazo, bat. Orduan, hots intentzio bat izateko buruan izan behar duzu. Buruan ez baduzu, ezin duzu egin. Eta entzumena zer ez duzu bereziko. Alegia, kitxo esaten duenak, kitxo ala entzuten du. Eta ertsaina esaten duenak ala entzuten du. Eta zaborra esaten duenak, zaborra esan gabe horrela entzuten du. Eta horrela entzuten duelako horrela memorizatzen du, eta bere intentzioa ere hori izango da. Eta horrela aterako zaio hizketan. Ahoskera menperatzeko, hizkuntza baten ahoskera menperatzeko, hizkuntza horretako fonema sistema jabetzea ezinbestekoa da. Eta zaindu egin behar da, eta orduan irakatsi egin behar da, nahi badugu. Gutxi dira euskarak, bai baino gaztelaniak ez dituenak, horrek arindu egiten du lana irakaskuntzaren aldetik, baina gutxi asko gogoan ez dagoena, ez dela pertsibitzen, ez dela hautematen, hori da zailtasun izugarri bat irakaskuntza goitik bera zailtzen duena. Alegia, maila eta maila, mesa eta grado, berdin esaten dituenak da berdin entzuten dituelako. Orduan, zer egin? Zasa bere hizkuntza aspaldikoa delako eta askok gehienok, euskaretan aztu genuelako, duela zenbait belaunaldi, ez du merezi? Eta hau, maila, hau berriagoa da, baina irakastea asko zailagoa da, setatzeta baino. Eta orain gertatzen ari dan tza irristatzea eta bilak tza, horrek duen indarragatik, horri ere amore eman, tza ere galdutzat eman, askok ez dutelako egiten, eta euskalki batzuetan aspaldi. Fonema horiek danak galdutzat eman hizkuntzaren zabaltzearen sakrifizio aldarean, eta za onartu, batez ere ese badagoenean hizkuntzan, eszena, prozesu, berrienetakoa, ziberzaintza. Hotsak ekoizten ditugu, baina fonemak hautematen ditugu, eta fonemak dira hizkuntzaren egitura fonologikoa antolatzen dutenak. Beraz, ez da zenbat galtzen diren, kopurua ez da gehien axola duena. Pareak ematen ditugu, ez da, deigarri gertatzen delako. Baina pareak ez du horrenbeste axola. Kasualidadea dira, behar bada ez daude pareak fonema batekin. Axola duena da, baina oso deigarri gertatzen dira, axola duena da egitura bera urtutzea eta pentsatu txistukari sistemarekin zer ari den gertatzen euskaraz. Nolagoa zen, oso sinpletuta dago, batez ere bi azken hauen artean beste zera batzu gertatzen ari dira orain, baina goaz seitik birako sistema batean, gainbera batean, barka, baina aurkakotasunaren ardatza gainera galduaz. Eta goaz, modu susmagarrian, gaztelaniazko sistema berberera. Alegia, jarraitua dena, etengabe obikari eta etendun sabaikari. Gaztelaniazkoa bezala guzti. Zerena, leku errazenetan, bai frikzio egiteko eta bai afrikatu egiteko. Eta ez dezala inor pentsatu, bukatu egin behar dutzta. Zuk ez diazu kontrolatzen denbora? Nik erlojuik haundien, haneuken haundien hartu dut, baina
Ez dezala inor kondorioztatu honetatik, ari naizela ertxaina edo saborra edo horrela dabilen iztun gaixoaren kontra. Ez naiz ari bera estigmatizatzen. Alderantziz, ari naiz arazo hori gainditzeko modua bilatu behar dela aldarrikatzen. Halako iztunak eroso senti daitezen eta gainerakook marka ez ditzagun. Uste dut eskubide osoa dutela iztun diren aldetik, eta nik, fonologialari naizen aldetik, pentsatzen dut hizkuntzak ere merezi duela ahal bezain oso aurrera ateratzea. Batasuna da, esaldi hau esango dut, batasuna da zaintzen ezpada ez dagoena. Bestelako gauzak egon daitezke, baina batasuna zaintzen ezpada, gero aipatuko dugu zergatik, ez dago. Uste dut atxearekin egintzen alegina, eta etzan gutxi izan, orduko borroka etzan makala izan, aleginura behar bada, orduko aleginaiek orain dagokigula ahoskeran atalean egitea. Uste dut horrek hizkuntzaren kalitatea hobetuko lukeela, eta hiztun berrien integrazioa, eta hau oso importantea iruditzen zait, hobea litzatekeela. Horko hor egingo genuken lana. Ze, naturala da artifiziala, bueno, zer nahi duzun. Garbi dago, nik uste dut inork ez duela eztabaidan sartuko, ez dukela zalantzan jarriko, batzeak, hizkerak batzeak, hizkuntza bati ematen dion indarra. Indar soziologikoa dudari gabe. Euskara hizkuntza txikia dela, modu absolutuan da batez ere erlatiboki, eta bizi dela hizkuntza indartsuago bana duten bi lurraldetan, eragin soziologiko eta linguistikoa zuzenean dugula gainean. Gramatikak desberdinago diren neurrian, ez dut esaten ez da honek arriskurik, baina desberdinago diren neurrian agian babesa ere errazagoa da, nabarmenagoa da sartzea. Halaz ere, pentsatu, nola da bilkigun, mugagabea, ergatiboa eta abar, egungo auskortasunez. Baina ahoskera kontu babesgabeagoa da, batetik ez garelako konturatzen, hasieran esan du, automatikotzat ematen dugu, letra aldatzen dugu, talasai gelditzen gara, eta ziurrenik, baina honetaz psikologialariek hitz egin beharko lukete, baina ziurrenik fonologian ikusten dugunagatik elebidunengan permeableagoa, iragazkorragoa den kontu bada ahoskera gramatika baino, eta are leksikoa baino. Euskaltzaindiak ahoskeraz zer egin du, ba, akademia bati dagokiona, araua eman, artifiziala, noski, arauak artifiziala dira, hizkuntza bati ezartzen zaizkion, batzea bera artifiziala da, hizkuntza batek modu naturalean egiten duena da, ugaritu, zatitu, eta gainera zatitxo bakoitza gerota desberdinago egin. Halaz ere uste dut araua nahiko neurtua dagoela, gomendatzen delako egoera zainduetarako hizkera zaindu. Alegia, komatxo artean esan da, gomendatzen da artifizialena egoera artifizialagoetarako. Eta hemen mundu bat irikiko litzake, iztunen artean badaude, iztun batzuk, ba, ezin dutenak, ba, geroko. Suerte bat badugu, eskerrak, beste baten bat gorputzarena. Idazkera nahiko fonetikoa dugu. Orduan, lehenengo estandarizatu zen, oiden bezala hori ez da euskaltzaindiaren arazo, eta ez da erru ere. Estandarizazioak beti egiten dira lehenengo idatzirako, eta batzuetan idatzirako bakarrik, baina suertea dugu nahiko idazkera fonetikoa izanik, letrak erabili ditzakegula euskarri, gero ahoskera zaindua gomendatzeko orduan. Horrek artifizialtasun eta are zera anatema handiagoa den gauza bat dakarrela, arbitrariotasuna, ba bai, ze begiratzen baldin baduzu 69ko testu bat edo inguru horretakoa ikusiko duzue, adibidez, homogeneo idatzita, gero homogeneo gelditu zen, beraz, honek dakar, jota gelditu balitz, agian, ja, ahoskatuko genuke, edo hori gomendatuko genuke, ga. Homogeneo gelditu da, ez da,
kasualidadea izan, hain zuzen ere, eta euskera ere bai, latin klasikoan eta aleman ez bezala. Ez gara ari monstruak asmatzen, baten batek noizbait esan izan digun bezala. Filologia? Nondik atera duzue filologia? Ha. Joan, alemana hitz egiten den ingurune batera, edo... Ha. Dena dela, kuriosoa da nola, bakoitza gureakin ze sorritxu garen, ez da? Ze inor ez duten zun, kexaka, nazi, idazkera arbitrarioaren arabera horrela esaten dugulako, eta ez nazi alemanez behar luken bezala. Beraz, lasaitasun pixka bat. Uste behar ditugula dogma gutxiago eta helburuak argi. Azkena euskera da, gehiegi hitz egin dut asko ez, gehiegi. Konplexutasuna, behintzat, atera baldin bada, ederki. Aipatu nahi nun bukatzeko, euskararen garrantzia, niretzat noski, nire gai kutxuna da. Euskara dela, hiztun baten argazkia, pasaporteko argazkia, esaten dugu. Lehen inpresioa. Eta hiztunari ziurtasun handia ematen dio ikasteak eta menperatzeak. Hizkuntza berri baten zabiltzatenean, izango zenuten esperientzia hori. Hotsakin moldatzeak ematen dizu, oinarriak behintzat izateak, ematen dizu ziurtasuna. Neri iruditzen zait hizkuntzaren atalik liluragarriena, noski horregatik espezializatu nintzen honetan, dudari gabe, baina pentsatutako hitzetatik hots uinetara igarotzeko gaitasuna ematen digun hori, iruditzen zait ez da, hizkuntzaren osagai funtsezkoa, eta euskararenak orain zaintza, babesa behar duela. Hori denon artean lortzen dugu edo ez dugu lortzen, ez dago erdibiderik. Beti etortzen zait honelakoetan ikastolako beti eskamak kentzen kanta. Beti eskamak kentzen, aztu zitzaidan eta honelako negozioetan sartu naizenetik askotan etortzen zait. Ba, segitu behar dugu apur batean behintzat eskamak kentzen. Irakasleek duzue, dute, zamaren, zati handi bat, nari handia baina handiago iruditzen zait horregatik. Baina zamaren zati handia duzue irakasleek, baina ez osoa. Politikarien atalean hori azpimarratu nahi izan dut. Uste dute erronka ez dela nola nahikoa, agian ezinezkoa ere, egunen arabera ezinezkoa ere iruditzen zait. Baina, zuek horrela, adi begira eta zuen pazientziarekin, egia esan bihotz altxa didazue eta eskerrak bihotzez. Mila esker, Lourdes, placer bat izan da mintzaldi hau atenditzea. Niretzat bigarren aldiz, egia da, disfrutatzen dudan placer bat izan da. Gaur, behitu, oso harina egin zait, nahiz eta egia da, bigarren aldi izan, Eusko Jaurlaritzak antolatu zuen zera horretan, bai, nire etxean duela gutxira arte Jaurlaritza zen, baina orain ja ez. Orain ja ez. Bai. Eta, bueno, pues edukiz, noski, daukan sakontasunarekin ere, ze harin egiten den, ez? Bueno, orain tartetxo bat ireki dezakegu, galderak edo iruzkinak egiteko, hor daukagu mikro bat, eta altxaskua nahi baldin baduzue. Eta dena, bale, mendi badago. Nik bitz, ikasleak hartzen ditugunean, nize batean ari naiz, ezta? Eta, haieke, aurkezpenak egiten ditugunean, zein da zure izena, Maika? Zein da zure izena, Maite? Tardun, biharamunean edo guk esaten diegunean. Egunon, Maika? Egunon, Maite? Eta hor, ukitzen dugu tekla bat, kurtso osorako balio diena, eta leio bat irikitzen zaie. Identidadean ukitzen ditugulako. Besterik gabe ekarpen bat egin nahi nun. Aba, behira, eskerrik asko. Jasoko dut.
Pixka batean galdetuko naiz, beraz, gauza intimoren bat galdetu nahi badi da zuen. Bai, bueno, zalantza, bai, Paula, bai. Egunon, no. Zi, esker mile, itzaldi mamitxu eta harrigarriagatik. Kontu bat, ni eta hemen gauden batzuk ezkara helduen irakaskuntzan aritzen gara arlo soziolinguistikoan eta plangintzan. Jakin badakit euskarari pasatzen zaion bezala txu gertatzen zaiela gure auzo hizkuntzei Galizia galegoari edo Galizian mintzatzen den tokiko hizkuntzari eta katalanari ere. Hau da, zenbait hots galbidean edo gaztelaniaren eraginez eta indarrez galduxe edo galtzeko edo ja galdurik, ez? Hau da, haien nolabait zuk erran bezala sistema fonologikoa erasana dago, ez? Nere galdera da. Arrisku horretatik salbu daude hiztun kopuru gutxi duten bertze hizkuntza batzuk, adibidez, Danimarkan edo Ipar Europan, adibidez, Islandian edo Finlandian, eta gian salbu daude hiztun gutxi izanta ere hiztun elebakarra dituztelakoz, ezpaitakit, edo ze iritzi duzun edo ze dakizun. Nonbait, elebakarrak kontua da kopurua eta proportzioa, elebakarrena eta besteena. Eta, dirudienez, danek irakurri ahal izan dudanez, elebakarrak izan gabe ere hizkuntzaren nagusitasunak asola du. Izan daitezke elebidunak, baina oso orekatuak izan, eta kontuan hartu izan bada, irakaskuntzan aldetik, ahoskera, bilak gordetzearena, distantziak asko esola du, bizkuntzen arteko distantzia fonikoak, gauza asko sartzen dira horretan. Kontua da, zaila da, esan dut oso galdera, zaila da, da, hola, tesi baterako galdera hori ere. Ze hizkuntzak beti ari baitira hotsak komatxo artean galtzen. Etengabe. Gertatzen dena da, normalean, hotsen dinamikak gure erritmo biologikoak baino askoz motelagoak izaten dira. Horretik iruditzen zaigu hizkuntzak ez direla aldatzen, etengabe ari dira aldatzen. Drift, Sapirren kontzeptua, etengabe ari dira aldatzen eta ugaritzen. Nunbait, baina hau ez ahoskeran bakarrik, gramatikan eta bar, egoera aulago batean dagoen hizkuntza baten sintoma linguistikoetako bat izaten da, galeraren edo aldaketen lastertzea. Tau ere batzuetan izan daiteke engainagarria. Ze hizkuntzak ez dakigu ondo zergatik, baina batzuetan sartzen dira lastertu egiten dituzte aldaketak. Ahoskeran Portugaleko portugesa horrein ari da izugarri aldatzen, eta frantsesa ere ari da egiten azentuarekin, eta bukaerekin, eta aurrizkia jartzen. Nun baitan sartzen dira azeleratze momentu batzuetan. Baina oroar, egoera ahulean dagoen sintoma txar bat, Nancy Dorianek aztertzen du hizkuntza eriotza, alderdi linguistikotik, ez soziolinguistikotik, baizik eta linguistikotik, eta dudari gabe, egoera soziolinguistiko txarretan daudenak izaten dira linguistikoki gaixotzen direnak eta hiltzen direnak, ez da? Eta nunbait lastertasuna da, eta gertatzen den beste kontu bada, galdu bakarrik egiten dela, ze hilarena, lambda hankazgorako horrekin esan dudana, frantsesak aspaldi galdu zuen, gaztelaniak ere bai, esan nahi dut oso hots, maila, bere hizkuntza hori oso hots, fonetikoki oso garestia da, eta normalean oso funtzionaltasun kaskarra izaten du, baina zerbaitetik mendetan irauten du, talako batean kanka, desagertu egiten da. Kontua da, batzuek egiten dituztela hotsak galdu, eta beste batzuk sortu. Egoera txarrean dagoen, hizkuntza egoera aulean dagoenak, eta bai izaten du, eta uste utortik abiatzen zarela zu, ez da, dudari gabe bai izaten du hiztun kopuruarekin lotura, baino ez, hola, buruz burukoa nahita ez beti, egiten duena da kontrasteak galdu, eta txistukarekin esan dudan bezala, ez da kasualidadea txa ez galtzea. Txa eta txa, lehendik, zergatik,
berdindu ziren euskaldun asko ta asko ta askorengan zeta ta esea zergatik berdindu ziren, hori beste kontu bada, jota zergatik egintzen jota eta bar eta bar. Hor txarra izaten dena eta seinale txarra izaten dena eta gero ta kopuru hiztun kopurua eskasagoa izan, gero ta beste hizkuntza baten menperago egon, gero ta elebitasun gehiago, hoe dana dira kontra. Eta horren ondorio izaten da kontrasteak galtzea, eta berririk ez sortzea. Ze kontu ez da hotsak galtzea, nez gehiegi sartu horretan. Da hiztunak ze tasun fonikoren bidez galtzen duen kontrasteak egiteko gaitasuna. Pare hauek anekdotikoak dira, baina kontua da hizkuntza baten hiztun batek erabili dezakela, adibidez frantsesez erabil dezakete, guk erabili ezin dezakegun zerbait, eta da bokalei sudurreko bidea irekitzen diezu eta esan nahia bereizten duzu. Guk ezin dugu hori egin. Egiten dugu, hankako a hori sudurreko bidea irekita egiten dugu, baina ez dugu erabiltzen linguistikoki. Orduan, sistema fonologikoa gainbera etortzen da, hain zuzen ere, hiztunak astutzen dutenean, txiki-txikitan nonbait, lehenengo hilabetetan, aurra horretaz jabetzen da. Kontxo, hizkuntza honetan, ezin du sudurreko bidea ireki arnaz hartzeko bakarrik. Edo ondoren sudurkari badatorrenean ere gorputza erosago egoteko, ikasi behar dut sinkronizatzen sudurraren irekitzea a egitearekin, ze hor doa ona eta ederraren arteko desberdintasuna, frantsesa egokitu baldin bazaio. Orduan, hizkuntza haulek, arrazoi soziologikoengatik aldirenak, sartzen dira egoera linguistikoki nolabait larrietan, eta hau izaten da sintoma bat, galtzea, eta gainera berresteko beste hizkuntza nagusiago horren eskema fonologiko berera baldin bazoaz kontrastetan, baina ez da berririk sortzen, hori da kontua. Eta sortzen badia, sortzen dira bakar-bakarrik beste hizkuntzatik maileguen bidez datozkizunak. Baina mundu bat da, hori gai polita. Tesi baterako edo espezializazio desberdinaren arteko mai inguru baterako. Bueno, ba, hemen utziko dugu, eskerrik asko, Lourdes, eskerrik asko guztioi etorri izanagatik, eta bai, gai polita eta interesgarria, pues, sakundu nahi baldin badugu pizkatxo bat modu informalogo batez, orain otamen txiki bat jarriko dugu, eta bueno, pues, aukera edukiko dugu pizkatxo bat sakontzeko eta hitz egiten jarraitzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko.